Etxetik ari naiz lanean egunotan bi COVID kasu izan ditugulako bata bestearen atzetik, baina zorionez gurean dena ondo doa. Erabat larrituta ikusten ditut datuak egunero, ehunka pertsona ospitalean, asko eta asko zainketa berezietan. Benetan eskertu nahi diet Osakidetzako profesional guztiei azken urtean egiten ari diren ahalegina. Etxera deitzen duten bakoitzean kontatu digute gainezka eginda dabiltzala erizain mediku rastreo taldeak iritsi ezinik. Mila esker edozein kasutan hain ondo zaintzeagatik. Eta bereziki gogoan dauzkat egunero hiltzen ari diren pertsonak eta haien etxekoak, naiz eta Eusko Jaurlaritzak datu hau astean behin bakarrik eman. Gardentasun falta hori, krisiaren hasieratik ikusi dugun nola adierazi, gainetik begiratu behar hori, den dena ondo egiten dutela uste hori, datuek justu kontrakoa erakusten dutenean. Horixe egiten zait gogorrena herritarren ordezkari gisa. Jakina ez dela erraza egoerari aurre egitea, baina adituei, komunitate zientifikoari kasu egitea, lanerako bitartekoak jartzea, gardentasuna, hori importantea iruditzen zait. Eta txertoen kontuak oso ondo islatu du hau guztia. Isilka eta ezkutuan beste inor baino listoagoak direla pentsatuz eta harrapatu dituztenean garrantzia kendu nahian gezurretan oposizioaren kontrako operazio patetikoak antolatuz inplikatu guztiak PNV-koak direnean. Behin eta berriz egiteko modu bera erakutsi dute. Gezurra esaten duenak, engainatzen duenak ezin du gobernuan jarraitu. Horregatik diogu Sagardu sailburua bere kargurako inhabilitatuta dagoela, ez zuelako egia esan. Herri honek ez du merezi gezurrik esango dion agintaririk, egia esango ez dion gobernurik. Gobernuak, sailburuek, denek, herritarren zerbitzuan egon behar dute, egon behar dugu. Osakidetzako profesionalak lehen egunetik egon diren maila berean. Eta maila hori emateko prest ez dagoena, herritarren aurretik alderdia jartzen duten horiek guztiak, alderdia salbatzeko gezurrari edo polemika faltsuak sortzen dabiltzan horiek, ba zer esango dizuet. Euskal herritarrek ez dutela horrelako agintaririk merezi. Zaindu dezagun, elkar.